Latxa, ChatGPT eta Gemini bezalako aplikazioen motorra da, euskeraz ondo dakiena eta Euskal Herriari buruzko ezagutza duena. Bueno, azkenean ChatGPT hauek ingelesez oso ondo dabiltza, baina euskera bezalako hizkuntza txikietarako okerrago funtzionatzen dute. Gure helburua da aurkitzea edo bilatzea modu bat euskera duen presentzia eta sistema hauek euskeraz ingelesa bezain hobeto egitea. Batetik, preseski entrenatuta dagoela, preseski sortua dagoela euskaraz ondo egiteko eta Euskal Herriari buruz jakiteko, eta bestetik irekia dela, hori oso garrantzitsua da. ChatGPT eta euskaraz nahiko ondo dabiltzan aplikazio horiek Estatu Batuetako enpresek sortuak dira, eta Latxa berriz eredu irekia da hemen sortua eta hemengoentzako. Modu irekian sortua dago, datu irekiekin eta lizentziak errespetatuz. Alde batetik datu asko biltzea, ez dago asko. Bestetik, aurkitzea berez nola entrenatu horrelako sistema bat, ez da triviala, ingelesako dauden teknikak ezin dira zuzenean aplikatu euskeraraz, ez dago datu baina. Eta bestetik eta azkenik nik uste ebaluazioa izan dela zaiena. Azkenean ez dazkau enpresa handien errekurtsoak eta sistema hauen ebaluazioa gehien bat eskuzko lanetik dator.